kontalariana izenez, ba, ipuina kontatzen ditut, euskal ipuinak, ipuin mitologikoak, eta nolabait, ba, bueno, ipuin mitologikoak ulertzeko, ba, mitologia pixkat, ba, begiratzen, ikertzen eta irakurtzen hasi nintzen horretaz, eta gero euskal ipuinei buruzko prestakuntza batean, hasi ginen hori, ba, pertsonaiak gutxitxo ezagutzen zituztela, baina ordenamendua nolabait mitologiaren ordenamendua ez. Ohartu nintzen. Orduan, bueno, ba, hasi nintzen bizkate azaltzen eta azkenean uste dut hori, behar bat dela, ez? Ba, gehienok jende gehienak ezagutzen ditu, gehienek ezagutzen dute dituzte pertsonaiak, baina ez haien arteko harremanak nolabait. Eta hori da nik azpimarratzen dudan. Beste batzuen gainean egin dut lan, nolabait, bueno, ideia batzuk baditut, baina batez ere irakurri dut euskal mitologia, zidatzirikoia, bora guzia ez beti agertzen da liburu bat edo bertze, eta bueno, irakurri, ikasi, eta bueno, handik informazioa atera, eta gero antolatu, ongi antolatu.